Itziar Zabaleta, kaixo. Kaixo. 35 urte egin ditu Arrasateko zuen albaitaritza klinikak, Altamirak, eta zuk ere 25 daramatzazu honezkero langintza horretan. Ze aldatu da urte hauetan guztietan? Ze aldatu da? Sobre todo eskuragarri dauzkagun baliabideak aldatu dira. Plakak, garai baten, orain dela 25 urte, errebela egiten ziren eskuz, desastre, hotza egiten baldin bazan ezien ateatzen, ekografian pantailan kalidadea ikaragarri hobetu do. Analitikak, lehen analitikak bialtzen zenitun kanpora, ez dakizen bat egunetan, gaur egun 15 minututan klinikan erantzuna dau. Espezialidadeak aratu bindie, neurologo bat, traumatologo bat, hortzeko veterinario bat bilatzeko aukera daukezu. Eta hori nabari da, egunero klinikan lan egiten. Eta bai da, animaliengan sensibilidadea igoin da, ikastolatan ebai landutako arlo bat da. Eta guzti horiek mejori asko ekarri do. Pentsatzen bat gauza aipatu dituzun, eta beste bat ipini behar dugu mahai gainean. Lehen, landa eremuetan izaten ziren batez ere txakurrak, baserria zaintzeko, ganaduarekin laguntzeko, eizarako. Gaur aldiz gehiago ikusten ditugu eremu urbanoetan eta kasu askotan konpainia egiteko. Zentzu horretan, zuek zein modutara ikusi bizi izan duzue bilakaera aldaketa hori? Ez dugu hola nabarmen nabaritu. Pentsatzen da, soziedadea aldatzen jundan einean, hori aldatzen jundala, eta gu ohitu ingeala, baina nabarmena ez da nabaritu, ez da izan aldaketa oso sakona. Ohitu ingea poliki-poliki jundalako gertatzen. Aldaketa natural bat izan da, natural bat bezala. eta horren parte izan zarete zuek ere azken batean. Nahi gabe ohitu ingea, ez gara konturatu. Zertan ezberdintzen dira edozein kasutan txakur bat eta bestea? Basarritan, daren txakurrak, laneko txakurra dira, eiza txakurrak laneko txakurra dira, arditan ibiltzen dianak ebai, eta etxen ditugun txakurrak, konpainia txakurrak dira. Gurekin, gustau egiten zaigulako, baina hauek ez duela egiten. Eta hor, ezberdintasuna hori da. Eta, noski, baterako edo besterako izan, txakur arraza ere ezberdina izango da kasu askotan behintzat. Bai, izan egin barko zen diferentea, baina batzutan ez da hola izaten. Arditan ibiltzen dienak hemen Euskal Arte txakurra o border collie. Arditan oso ondo egiten duenak, baina batzutan txakurroiak ebai etxetara sartzen ditugu. Igual ez diain egokiak, baina egia da etxetara sartzen ditugu. Hala ere, era desberdinetako txakurrak ikusten ditugu pixuetan. Eta klase askotako txakurrak, bai. Baina hori gertatzen da pixuetan, ez landa eremuan. Han ezin bestean lanerako, arraza batzu izan beharko direlako, bai edo bai, ez da? Landa eremuetan ondo aukeratzen dituzte ze txakur klasea behar duten, zagatik denbora aurrezten dit, lagundu egiten dit, eta hauek oso ondo aukeratzen dituzte ze animalia nahi duen, bai. Konpainia egiteko zeintzu dira proposenak? Segun gure aktibidadea zein dan, emakume o amonatxo bat, nek hartuko nuke txakur txikitxo bat, konpainia egiteko, hitz egiteko berarekin, elkar bizitza bat egiteko. Mendira askotan juten baldin basea, oso aktiboa izaten baldin basea, border collie bat, Euskal Arte txakurre, oso pertsona pasiboa izan da, oso pasiboa, nahi baldin badezu un bulldog. Baina kontutan auki behar dugu, zein dan gure aktibidadea. Hori da, ez da, eta suposatzen dut gainera, txakurrek eurek ere, segun eta zein arrazatakoak diren, segun eta zertarako erabiltzen diren edo diren, horren arabera ere, beraien bete beharrak ere, beraiekiko bete beharrak ezberdinak izango direla, ez da, behar ezberdinak izango dituztela. Badituzte behar desberdinak, baina minimoak berdina die, berdin do. Txabola baten bizita, basarri baten o pixu baten. Eta minimo horiek bete behar die beti. Zeintzuk dira minimo horiek? Tokia, loiteko tokia, eoteko tokia, garbi eta lehorra. Bat, bigarrena, ura eta jana, ura egunero aldatu. Minimok eta basikok, kalitatezko aizialdiak ematea. 3, laugarrena,
sano eta beldur barik bizitzea. Eta gaixorik egoten baldin bazea, gaixotasun hori kontrolpean egotea. Horiek beti bete behar dira. Eta txabola baten betetzeko aukera dau, basarrin eta etxen, baina beti bete behar dira. Eta tokatu izan zaizue, tratu txarrak jasandako txakurrak edo egoera osasun gaitz edo desegokian mantendutako txakurrak hartatzea? Tokau zaizkigu, ez dira izaten asko. Lehen aipatutako minimo horietan, batzutan faia egiten du gaixotasun egoeran sartzen dienen. Eta batzutan behandu tratatzen zaie. Igual, oso agudua dalako prozesue, eta pentsatzen zuten hurrengo egunen hobe egongo zela, igual pasau egiten zaiola, eta azkeneko puntu hori pixka faiatzen du, kasu batzuetan. Bueno, baina denborakin, geroz eta kasu gutxigo ikusten dira, eta jendea kontrola egiten ditu gehiago, eta pozik gare. Zuenera, jendea gehien bat zertara etortzen da? Guregan prebentzio lana egiteko etortzen da, prebentzio hori, desparasitazioak, barruko, arkakuso, kaparrak, bisixoak eta txertaketak. Gaur egun hemen, rabian kontrako bakuna obligatorioa da, eta hori egiten da, eta horten egiten da lan gehiena. Gero, bigarrena, gaixotasuna tratatzea, diagnostikatu, tratatu, eta azkenaldi hontan, eta jende gaztea sobretodo, informazio bila. Bakatu bada daukete etxen, beste bat nahi desartu, nola inbardan, ze txakurrekarriko deten, ondo, baina sobretodo prebentzioa. Baina azken puntu hori ere informazioarena positiboa da, ez da? Ikaragarri positiboa, ikaragarri, zergatik orduan txakur egoki bat ekartzen duzu, ze familia daukezun, ze ritmoa, lehengo txakurra da, bai, oso gustora gare. Hitz egin behar dugu animalien ongizatearen lege berriari buruz ere. Kasu honetan zein iritzi daukazu? Bazegoen beharra? Bazegoen beharra? Bai. Lege honek animaliak definitu egiten ditu como seres sintientes. Sentitzen duten izaki moduan. Hori da. Eta horrekin bat, babes juridiko bat lortzen du animalia. Lehen, tratau egiten zen gauza babesela, kotxea, aulki bat, horregatik guk esaten genuen, txakur baten jabea naiz, propietarioa naiz, gaur egun ez da egokia hori erabiltzea eta tutorea erabiltzen da. Zergatik ezin du txakur bateuk bere tutorea izango geha. Eta niretzat, babes juridiko hori protegitu egiten die. Niretzat beharra zeon. Tira, beraz, aipatu duzun hori apuntatuta, txakur jabeak ez, tutoreak baizik. Zer jasotzen du lege berri horrek, araudiak zer jasotzen du, txakurren tutoreentzat? Ze eskubide eta ze bete behar dituzte? Bale. Dare, arau batzuk bete imar diela txakurrokatu baten baldintzak hobeak izateko. Ezin diet arraza baten euki 24 ordutan, etxe baten txakurren kasu 24 ordu, katu baten kasu 3 egun bakarrik etxen. Bale, logiko dien gauzak. Eskubideak tutorentzako ez dare, bete beharrak baizik. Eta bete beharren barrun, dare 2 puntuk keska asko sortu dituztenak. Hor dau. Kurtsoa, legek esaten du prestakuntza bat egin behar dela, momentuz eta gaur egun, nola, nun, zeintzuk egin behar duen, ze iraupen aukiko duen, ez dago zehaztuta. Orduan, momentuz ez dago egin beharrik. Eta bestea, erresponsabilidade zibileko seguroa da. Ez dago zehaztuta ez zenbat diru kopurua eta nola. Gaur egun iten dana, eta hemen Euskadi lege zar bat zeon, obligatorio ematen zola seguroa, gaur egun txakurrak etxeko segurotan sartzen die. Responsabilidade zibil hori hartuta aukitzeko. Tira, txakur kopuruak gora, horiekiko bete beharrak ere geroz gutxiago ez dira. Pentsa genezake zuenean ere lan volumenak, lankargak gora egin duela? Bai, baina pentsatzen dut inola goruntz ez bakarrik txakurratakatu gehiago darelako. Baizik eta hobetu egiten dalako lan. Jendea dago prest, diagnostiko egiteko, plaka, proebak, tak, resonantzi, historialak mantentzeko, administratiboki lana asko onditu do,
Baina, bueno, azkeneko urtetan ni lan egiten den, lehen hasieran bakarrik lan egiten duen, oain beste lankide bat dauket, eta bikin, nahiz eta lan gehiago egon, ondo moldatzen geha. Eta hau bera, sasoia hau bera ere, zuentzako lan askoko sasoia izaten da, ez da? Konta egozu zergaitik? Zergatik. Oain oporretarako prestatzen aigea guztiok, eta txakurrak bakunatu egin behar die, prebentzio lana egin barra dau, eiza agustun hasten da bai, horiek bai txertatu, eta bakizue joera dela den azkeneko momentu niteko. Inoiz pentsatuko zenuten maskotek eta batez ere txakur kopuruak hainbesteraino egingo zutela gora? Ez du planteau ez genuen pentsatuta, baina azten baldi zea pentsatzen, ze ondo, zema jende, nahi dola bere bizitza konpartitu beste espezie desberdin batekin, neri oso polita iruditzen zait hori, eta postu iten naiz. Baina, bidaltzekotan, ze mezu bidaliko zenieke? Mezue positiboa, disfruta. Disfrutau laneko txakurrekin. Lanen nahi dienen ikaragarri polita da bai ikustea. Bai eiza darenen, arditan darenen, konpainiako txakurrak. Paseo, mendin, korrikan, uretan, beste txakurrekin jolasten. Horrekin disfrutatzea. Batzutan, elkarbizitza hortan konflikto txikik sortzen die. Hoiek bideratu eta segi disfrutatzen. Itziar Zabaleta, eskerrik asko. Zuri.